Gaurkoan erroen arteko batuketak eta kenketak aurkeztuko dizkizuet. Horretarako, aurreko bideo baten ikusitako erroen arau batzuk erabiliko ditugu. Bi erro berdinak baino ezingo ditugu batu edo kendu. Baina zer dira erro berdinak? Bi erro berdinak direla esango dugu, errotzailea eta errokizuna berdinak dituztenean. Hau da, demagun erro zazpiren errokarratua eta zazpiren errokarratua. Berdina dira, errotzailea bi dute eta errokizuna zazpi, beraz, bai, batzea edo kentzea posible izango da. Baina demagun beste adibide hau, bosten errokarratua eta bosten erro kubikoa. Berdina dira bi erro hauek? Ez, errokizuna berdina dute, baina berretzailea diferentea. Beraz, ez da posible izango batzea edo kentzea. Baina egin dezagun ariketaren bat. Demagun, honako ariketa dugula. Erroen arteko batuketak eta kenketak. Minus bi bider iruren errokarratua, ken bosten errokarratua, gehi zazpi bider iruren errokarratua, ken sei bider bosten errokarratua, gehi bosten errokarratua. Identifika ditzagun lehenengo, zeintzu diren erro berdinak. Adibidez, hemen badugu iruren errokarratua, eta hemen ere iruren errokarratua. Baina ze bat ditugu? Hemen minus bi horrelako ditugu, eta hemen zazpi horrelako. Minus bi gehi zazpi, bost horrelako, hau da, bost bider iruren errokarratua. Orain, beste batzuk bilatuko ditugu. Hemen badugu bosten errokarratua, hemen bosten errokarratua, eta hemen bosten errokarratua. Baina guztira zenbat ditugu. Hemen minus bat ez dago hemen zenbakirik, baina hau minus bat dela suposatuko dugu. Minus bat horrelakoa. Ken 6 horrelako, gehi bat horrelako. Minus bat, ken 6, minus azpi. Minus azpi, gehi bat, minus 6 horrelako. Hau da, bosten errokarratu. Hemen bider da, bai? Hau horrela utziko genuke, bi erro hauek ezberdina direlako, iruren errokarratua eta bosten errokarratua ezberdina dira. Baina egin dezagun ariketa komplikatuago bat. Demagun hau. Hemen, lehenengo begirada baten, 6-ren errokarratua, 12-ren errokarratua, 18-ren errokarratua eta 24-ren errokarratua ez dira erro berdinak. Zer egingo dugu erro berdinen bat lortu alizateko? Hemen erro hauetatik faktoreak atera. Gogoratzen zarete, faktoreak ateratzeko barruko errokizuna deskonposatu behar dugula faktore lehenetan. Baina ikusten baldin baduzue hemen 6 honetatik ezingo dugu kanpora ezerratera. Beraz, dagoen moduan idatziko dugu. 12-ren errokarratutik bai posible dela zeo zerrateratzea. Horregatik, 12 deskonposatu egingo dugu. Bi per bi, bider iru idatziz. 18rekin gauza bera egingo dugu. Iru ber bi, bider bi idatzeko dugu. Eta azkenik, 24rekin ere gauza bera egingo dugu. 24 era honetara deskonposatuko dugu. Bider bi, bider bi, bider iru. Orain ikustezagun ze faktore atera ditzakegu. Hau dagoen ezela idatziko dugu. Eta hemen, bi hau, bi ber bi hau, kanpora atera daiteke eta bi bider bi egingo dugu. Lau. Bi hau, bider, barrutik datorren, lau. Eta errokarratuaren barnean, iru geldituko zaigu. Bigarren honetan, iru ber bi hau, iru bat kanpora atera daiteke, iru hori kanpora atera daiteke, eta bia errokarratuaren barnean gelditzen da. Eta azkenik, bi ber bi hau kanpora atera daiteke bi moduan, bi bider 8, 16. Eta bi faktore horiek barruan geldituko dira, bi bider iru, 6. Orain ikus dezagun, zeintzu diren erro berdinak, erro berdin bakarrak bi haue dira. Beraz, horiek batu ditzakegu. Bost horrelako, ken 16 horrelako, minus 11 horrelako. Eta bi hauek
dauden bezala utziko ditugu, hau hiruren errokarratua baita eta hau biren errokarratua. Ezin dugu besterik egin ariketa honetan. Orain, zuen kontura, honako bi ariketa hauek. Lehenengo honetan, batuketak eta kenketak zuzenean egin daitezke, eta bigarrengo ariketan lehenengo faktoreak atera beharko dituzue.